utzut. Eta mazeien gerri ite dagoen da bai entzuten zan bai egonez, bai, eta mazazpizen bai. Eta mazazpizen. Eta mazazpizen, ja, nebi beko zan udarizetak, eta... Zene ba joen zan? Lauzizena, Salima. Salim joen zan. Eta goguen deko zuze batalloietan ibili zen, edo? Aranagoini. Aranagoini batalloi. Eta nundik ibili zan, eta? Eta bat izan? Nundik ibili zan, badakite, a ber, hoixon duen dauen Kalanguan da. Hor bai. Berak ezaten, ez da Kalanguan da ibilizki. Behar den jau bat dugu ezer. Beratzi urten eguzan nire eta berralakun zan ninda. Gero Sabinek zelan amaitua ban soldautza edo gudari izeti hori? Gero, batean, kanpo de konzentrazioan izatetzen. Nun arrabatu abiden? Ez dakitu xe. Batallón trabajadores edo kanpo de konzentrazioan behar. Nun neuen eskonkizen horreo. Hueska eta terueldan ikustot hortxen guruen eusela horrek. Eusela. Eta gutxi gula bera zen, baden porra zan edo, barretasun? Huxi ez dakit. Bera gerrikoen markautuko esan kasko batzukin. Ibilagoan gerrikoen, ez dakit izan bat hilabete jauzan. Markautuko egon behinez gogoratzen da izan bat egin. Horren urrengoko mutile, urrengoko bombardeo egunien izan, bezperan, etxien, gazteik. Zeran izan ba? Geixorik. Geixorik, no? Pleura. Pleurarekin. Bai. 18 urtez. Eta gero bai, gero beste mutile, Jon, zelan udaletxen sekretarioa laguntzen egon zan. Udaletxeko udanak sartu abizan kartzelara, bera beha 16 urtez kartzelara. Abai? Laguntzen izeti horren bakar. Abai, eta zenba denpora ia ban Jonek kartzelan? Carmelo neuen, hostil bete jo bezan. Irainiko zen 17 urtean kumplidoa zen. Carmeloko kartzelan. 16 urtean ikusten? 16 urtean, klaro. Eta hazin zen akusazio edo? Ez, dana sartu abizan kartzelara. Danak ero abizan, hasi alkate eta aguazilera arte, aguazil bat egin orduen. Osa, danak, konsekal guztietan akosuen ero abizan kartzelara.